Internet, internet. Aitor, hasiko bagina, interneti buruz hizketan, bihar arte. Baina internetek badauka gauza bat, eta da, balio duela lagun berriak eta ezagutzeko. Eta horretaz ere, aritu ziren hauek. Egibide aldezu de Facebooka ligatzeko, bai. Hombre! Ez, tano erantzuna ez. A ver, baina ez Facebookian sartu hau, mutila bilatzen hasiko naiz, mutil bat ezautzezua Facebooketik itzeiten, aztezea, pin-pan. Inoiz ezagutu baduzke pertsona batik internetetik erakuskaten berarekin? Ez que inoiz ez ezagutu dela pertsona bat internetetik. Oigan, apurbe totza, ez? Osa, ez da... Bueno, ezautu inaz horrena, ezautu ez doitek, ezautu aurretik nar da, baina gero... Hori da, gero ja... Segite rolloa segin aukezu. baina ezagutu... Pertsona bat ezagutu balin bazu internetez, berdin zait Facebooka o nola. Baina ez... Eta bai, beti zote dugu, eski igual ez... Aurrez aurre ezautu dazu, baka idazten kisto makinetak. Tazatikan ez ezagutzen horreta gero gehiago ezagutzen duzu, Nik beintzaten nuke egingo. ez bajakin. Baina eske nahi normalen igual Facebooketik agregatzen baldin bait tipo batek edo tipo batek ez detena ezagutzen da, azten baldin bazait gauzak esaten eske ez diot erantzuten. Ja, pixkat zaitez. Ez dugu esaten hitzaita ez deten ezagutzen jendekin. Morbo bilatzen duen Ez da jendearentzako, morboa. Bale, ez dakit pentsa. Bale, ez dakit. Bizitza normalian ez daukana erreztasuna adibidez. Ligatzeko. Ostia, ni uste dut, hortan ibiltzen den jendia errestasun osoa handia dakala, Doorman's got an audition in the morning. Internet jendea ezagutzeko, Iker, zuretzat nahiko hotza edo omen da. Bai. Bai, apurbe dutza, ez da ez da kontakturik, gero konfiantza ukin behar dozu, beste pertsonak egi guztiz izate dotzule. Gero lantzien behin badauku sorti asko, interneten. Aitorrek adibidez esaten du, berak nahiago duela aurrez aurre. Claro, zergatik, Aitor, zuk aurrez aurre. No, desberdina da, ez? Ez da? Hombre, ez, begira dakin da, ez? Desberdina. Mobila hartu eta azken finean, idatzitezu. Aurrez aurrez beste xarma gauke. Eta nola egiten da? Aurrez aurreko hori? Ez da, naturala izan, Natural. Ba, beste munduko zer gabe, ez? Nik ala ikuste behintzat. Norbea da bezalako izan da, punto. A ber, pertsona bat ezagutzen baldin bazu, eta WhatsAppetik hitz egiten baldin bazu, o danakotik. A ber, ba, nahi ondo iruditzen zait, baina ez baldin bazu ezertaz ezagutzen, eta sare sozialetatik hitz egiten hastea, ba, ez dakit. Ni ez zaitez. Hoi da, aurrena behintzat lehenengo Hoi da. kontaktua behar dula, geho ja, ez? Jauik ibiltzeko. Orduan ja ondo iritzait. Naomi, zuk ezagutuko zenuke norbait horrela enarak esan duen bezala bakarrik internet bidez aurrez aurre ezagutu gabe, berarekin hizketan hasi edo? Ni kontaktua behar dut norbait ezagutzeko, baina ez bakarrik hitzetan, ez? Gero ere gestuetan eta hola gauza asko notatzen ditut eta ezingo nuke. Baina igual orain modan jarri da, ez da? Irantzu? Esan? Internetez harreman berriak egitearena eta... Nik enara bezala pentsatzen da, azkenean zu pertsona bat ezautze bazu da, hitzein gozu bai WhatsAppetik, bai Facebook, hitzein gozu baino, hasi pertsona bat ezagutzen Facebooketik, guau, ze guapua, hitzeiten hasiko naiz. Osa, nahi norbait hitzeiten azte zaiten ez bat eta ezautzen ja atzeiteit eta ez diot erantzuten. Zuzenean? Zuzenian, Esan ize dugu, esan jatorra gabe, bai, baina fuera. makarra ere bai. Julen eta Leiden, kuskusero parea, zuek horrela pareja modernoa eta zarete, zuek igual ezagutuko zenuten norbait berria internetez? Bai, noizbehinka bai. Nik esan barra dakat baietz, noizbait erabilu dutela sare sozialen bat ligatzeko. Baita, ligatzeko ere bai, ligatzeko ere bai, bai. Eta zerotik hasita? Nola zerotik hasita? Alegia, ja ezagutzen duzun persona batekin edo nor dagoen ez dakizula ere, venga, oazen. Ez, balin badakiz zein den pertsona hoi edo ezaguna behintzat biztaz edo zerbait balin badakat, bai, noski. Bestela koste egiten zait baita, baina arazoik ez. Eta hemen inguruan ez dago inor hori defendatzen duenik, Olatz? Bueno, nik defendatzen dutena da bakoitzak nahi du nahi dezala, bestein molestatzen zion bitartian, baina ezagutzen dut jendea baita, jendeak ezagutu duna mundu hortan norbait, eta oso gustoa dauna, eta oso ondo juntzaiena. Ze, karo, internetek ez du balio bakarrik ligatzeko edo lagun berriak egiteko. Zerbait gehiago egiteko ere bai, zibersexua adibidez. Ez dut inoiz zibersexurik eduki. Venga, venga,
Ba, zibersexua zer da, bakarrik ordenagailun bidez, o mobila... Baina lagunekin no? Lagunekin, Ez, lagunekin ez, ba, zeure parejarekin, zeure bikotarekin, ba... Claro, atzerean egon da, bueno, ba, gertatzen da. Gitxo, ateritzen zen, da punto, ya está. Ez dauka beste gauzari. Berdintxua aspaldiko garaietan, ba, urrutiko erlatze batekin. Ahí lo dejo. Vale. Behin hori esan da, Janire, kontatzea besterik ez zaizu gelditzen. Ez, bueno, bakarrik nire azkeneko mutilagunarekin, nik bidaia batenengoan lan egiten, eta, bueno, mezu beroak edo, normala da, bidatzea. Mezuak bakarrik. A ber, internetetik berarekin hitz egiten bazaude, messengerren esaten zen bezalakoa, berarekin hitz egin, eta kitxo. Baina mezuak eta ja, ez dago ez argazki, ez bideorik, ez ezer. Bideoak ez, mesedez. Argazkiak bai? Ez. Segun zelako argazkiak. A ber, gauza bat da, argazki bat ateratzea, ba, ez dakit, igual pikardiaz batekin edo, eta Sugaren beste deixamarra, gauza bat horrela, da, komuneko biluzik ispiloren egotea, parean horrela jarrita. Julen, atzeuta zaude, hoi selfie da. Eta Aitor aurrera du dago, internetez... A la última nago ni. Zibersexua izateko kontu hauetan. Hoi, ez da nola gane. Ez que atzeatuta dago, Aitor, kontu hauetan. Igual esango digu zerbait. Egunero, ez, horrez. Igual esango digu zerbait, olatzek, lehendabizi, urruti zer da? Zizurki libarra edo urrutia? Urruti. Bueno, urruti. Urruti, ba, urruti. Herrialde baten izena dugu. Bueno, nahi deten herrialde bat. Ba, Txina jarriko dugu. Txina. Ez, ni gaina ez nintzen nahi, momentu hortan ez nintzen nahi bakarrikan hitzeiten interneten gainean, ez? Osea, azkenian erlazio bat urrutian daukezunean, izan daike telefonoa, ni usteet, bueno, ez dakik gehiengoak izan deunak urruti norbait edo gertu ez da honean erabili izan du deula. Eta, bueno, netzako berdina da mezuak bialdu internetez, edo mezuak bialdu WhatsAppez, edo mezuak bialdu edo telefono zizketan, edo, bueno. Baina edozein kasutan mezuak bakarrik. Mezuak bakarrik. Irudiak ez. Osea, bideoak ez, nire kasuan, baina, bueno, osea, nik uste jende askok bidalduko zitula eta ni ados, ez dakit. Kontu zibili behar da, hoi bai, zatik gero ikusten dugu telebistan zegertatzean, bialdutako argazkik eta bideoak eta jakeatzen diala eta ez diala, baina... Zuek famatua zarete, beraz zuen argazkiak oso garesti saltzen dira. Zeuru.